Analisi matematikoarekin jarraituz, oraingoan funtzioaren adierazpen grafikoan kurbaduranko puntuan geratuko gea. Hau da, funtzioa aurra ala ganbila den. Beti bezala, kurbadura adierazteko, agurtasuna eta ganbiltasuna adierazteko definizio batzukin hasiko gea. Funtzioa ganbila da i tartean, eta horrela adieraziko dugu, funtzio horren azpian geratzen den eskualdea ganbila bada. Hau da, grafikaren bi puntu lotzean segmentua grafikaren azpitik geratzen bada. Demagun daukagula grafikaren puntu segmentu bat eta atal bat, eta bertan bi puntu, funtzioaren bi puntu lotzen baditugu, segmentu bat lortzen dugu, bueno, da, segmentua grafikaren azpitik geratzen baldin bada, orduan ganbila dela esango dugu. Beste hitzetan esan da, funtzioa forma hori du tarte horretan. Bale, F funtzioa aurra da, itartean, funtzio horren azpian geratzen den eskualdea aurra da. Hau da, grafikaren bi puntu lotzean, segmentua grafikaren gainetik geratzen bada. Justo kontrako kasua izango litzateke. Da? Funtzioa edo grafikoa horrelakoa izango balitz, eta bi puntu lotzen baditugu, segmentu hori grafikaren gainetik geratzen da. Beste hitzetan esan da, funtzioak U forma hartzen du atarte horretan. Ongi da. Hirugarren definizioa. F funtzioa ganbila x berdin x puntuan izango da. Ingurune bat existitze baldin bada puntu horretatik eta h radioarekin, zeinean F funtzioa ganbila den. Ingurunearen kontzeptua x0 hau izango bagenu, ingurunea izango litzateke tarte bat, horren ingurukoa ezkerretara h distantzira eta eskubira h distantzira daukena. Hau da, x0 zentroa eta h radioa izango lukeena. Matematikan hori ingurune moduan adierazten da, e letra maiuskulan bitartez, eta adierazten da beti ingurune horren zentroa eta bere radioa. Bale, azkenik f funtzioa aurra izango da x berdin x0 puntuan, ingurune bat baldin badu, x0 zentroa bezat j eta h radioarekin, zeinean f funtzioa aurra den. Inguruan aurra baldin bada, puntu hortan ere aurra da. Inguruan ganbila bada, puntu hortan ere ganbila da. Ados. Orduan, teorema batek esaten digu. Demagun gutxienez bigarren derivatua den f funtzio bat. Bigarren derivatua duen f funtzio bat. Kasu honetan, baldin, bigarren derivada negatiboa bada, bigarren derivada negatiboa bada, abetartean, abetarteko puntu guztientzat, abetartean, f ganbila izango da, abetartean. Eta, bigarren derivada positibo baldin badu funtzio batek, abetarteko puntu guztientzako, orduan f aurra izango dala esango dugu. Beraz, monotoniarekin gertatzen zen, antzeko zerbait gertatuko zaigu hemene. Bigarren derivada negatiboa, tarte batean baldin badu, orduan ganbila izango da. Bigarren derivada positibo baldin badu, aurra izango da. Bueno, labur bildu egingo dut, azkeneko lau puntutan ikasi ditugun gauza batzuk. Mutur erlatiboak bilatzerakoan, aztertzen genuen lehenengo derivada puntu batetan, 0 zala. Lehenengo derivada puntu batetan, 0 baldin bada, orduan mutur erlatibo bat geneukara adirazte genuen. Bigarren derivadaren arabera, esate genuen hori maksimo edo minimoan zen. Bai? Lehenengo derivada hori positiboa baldin bazan, oan esate genuen gorakorra zala funtzioa. Eta lehenengo derivada negatiboa baldin bazan puntu hortan, orduan beherakorra zala puntu hortan, eta ondori estartetan. Bueno, berdinean zeko tasun bat daukagu bigarren derivada kastertzerakoan. Bigarren derivada 0 baldin bada, tarte batetan, puntu batetan, orduan, esate genuen, inflexio puntu bat daukagula puntu horretan. Bigarren derivada positibo baldin bada, orduan esaten dugu funtzioa aurra dala tarte horretan. Eta bigarren derivada negatibo baldin bada, orduan esaten dugu ganbila dala. Ganbila. Ba, orduan, fijatu zaitezte, lehenengo derivada eta bigarren derivada aztertuz, ikusi ezen ditzakegu, azkeneko puntutan ikusi ditugun guztiak. Mutur erlatibak non dauden, gorakorra eta beherakorra noiz izan daiteken, inflexio puntua non dauden, eta aurra laganbila zein tartetan diren. Lehenengo derivada berdin 0, bigarren derivada berdin 0. Lehenengo derivada positiboa, bigarren derivada positiboa,
lehenengo derivada negatiboa, bigarren derivada negatiboa. Beraz, modu guzti hauek aztertzeko modu jakin batetan jokatuko dugu.